Aurelia Arkotxa Baigorrin sortu zen eta poema liburu bat argitaratu du gaurdaino. Bere izenburua Atari Ahantziak. Jon Cortázarrek dioen bezala, liburua 1983an argitaratu zen arren eta haren aurkezpen atalak Aureliaren jaiotza data isiltzen badu ere, adinez Arkotxak badu zerikusirik 80. Hamarkadako talde poetikoarekin. Atari Ahantziak asmatutako arkitektura batekin loturik. Aurelia Arkotxak barne geografia bat eraikitzen du poemen barneari ez ehundua. Biografia modu berri bat asmatzen du, sentipenen mapa. Eta zerumugaren uztaidura lerrakorrean, untzia, gero eta gehiago, txitxa nimino bilakatzen, azken marrak idetxi hartio. Atariak lotuta daude muga eta egiarekin. Etxe dira, baina kanpokoari adi daude. Kanpo dira, baina babesa ematen dute. Mugak dira, espazio mugak, denbora mugak. Hortensien urdin ikaragarriak, Kandinsky, Giotto, Klein, Fra Angelico, punpula borobiletan ezkonduak, baratzean maitasunaren gordetzeko loreen itzalak dira aterbeak.